Nafarroak 21 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, 27 lagun ingresatuta jarraitzen dute, horietatik 9 zainketa intensiboko unitatean. Nafarroak Teresa Catalán konpositorea saritu du nazioartean ikertzaile irakasle eta konpositore gisa duen garrantziagatik. Automobilgintzaren sektoreko 50 profesionalek Nafarroan konektatutako ibilgailu elektriko autonomoaren edapenaren arriskuak eta aukerak aztertu dituzte. Nafarroko gobernuak Irunberrin industrialde berri bat eraikitzeari ekin dio, Aurre Pirinioan industria suspertzeko. Aroztegiako proiektuaren kontrako 10 ekintzaile inputatuak izan ziren Elizondotik Lekarrozera egindako manifestazio jendetxoaren biharamunean. Ondoko asteetan bertze 25 lagunek jaso dituzte isun administratiboak. Ingurumenak basogintzaren eta biodibertsitatearen konserbazioaren arloko 14 jarduera jarriko ditu abian, 7.500.000 euroko balioarekin. Euskal presoa bizirik eta etxean nahi ditugu lelopean manifestazio egin zen larunbatean Iruñan. Nafarroko ospitalguneko elako taldeak 78 paziente hartatu zituen iaz. Nafarroa berriz altxa burujabetza askatasuna da lelopean eta noaingo batalla gogoan manifestazio jendetxoan parte hartu dute 1000 herritarrek Iruñan. Iruñak aukera ematen du ariketa fisikoa eta kirolekoa atari zabalean egiteko hirian zehar sakabanatutako 5 kalistenia zentrotan. Patera bat Orreaga etorbidean errefuxiatuen nazioarteko eguna ospatzeko ikurra. Iruñeko udalak eta Nafarroko Unibertsitateko museoak mahai inguru bat eginen dute pandemiari buruzko testigantzen kontatzea ez ahazteko proiektuaren inguruan. Saioa gaur arratsaldeko 7:00 izanen da kondestablen. Aitzuloetako hartz baten gorpuzkiak espelaus Nafarroa duela 50.000 urte erakusketaren protagonistak izanen dira. El primer príncipe de Viana nos dejó el mensaje de que Navarra era y es un espacio para las artes y el pensamiento. Nafarroko gobernuak antolatutako kulturaren Vianako printzia sarien 32. edizioak Teresa Catalán ikertzaile eta konpositore iruindarra omendu du. Maria Txibite lehendakaria buru izan duen ekitaldian Herriberriko Franziskotarren komentuan. Aurten Carlos Vianako lehen printziaren jaiotzaren 600. urteurrena da eta sari hau emateko ekitaldian lehendakariak Katalanen ibilbide profesionala nabarmendu du. Konpositore eta ikertzaile gisa, baina baita irakaskuntzan, pedagogia musikalean, interpretazioan, edapenean eta bizitzan zehar egin duen asaldura kultural bikainan duen alderdiagatik ere. Alderdi horiei guztiei esker, Txibiteren arabera, persona intelektualen papera bete ahal izan du. Kritika ulerkorretik beti erantzunak bilatzen dituen gizarte bati argia emanez. Txibitek azpimarratu duenez, Katalan egindako lanak informazioa ezagutzarekin nahasteak dakartzan arriskuez ohartarazten gaitu. Baita kultura entretenimentuarekin eta ohartarazi digu, galdera handiak beti egon direla erosotasunarekin eta autokonplazentziarekin haserre. Hori dela eta Teresa Catalán errebelde konprometitua dela esan du lehendakariak. Utsunearen aurrean identitate kolektiboari buruzko hausnarketa egiten du. Pentsatzen irakasten du eta feminismo adimensua aldarrikatzen du. Nafarroko herritarren esker honek balio diezazula zure bideari ekiteko, indar berrituekin jarrai gaitzazu zure lanarekin argitzen azpimarratu du lehendakariak. Vianako lehen printzia izan zenaren figurak markatutako zeremonia batean lehendakariak alegatu bat egin nahi izan du Carlos printziaren irudiaren defentsan, kulturaren eta artearen zale sutsu gisa. Nafarroaren alde apustu egiten zuena, artetarako eta pensamendurako espazio gisa. Kanpora begira zegoen Nafarroaren historia da berea, bere garaiko munduari begira. Inola ere ez, beren baitan itxita eta Nafarroaren historia espazio ireki eta pensamenduzko espazio gisa interpretatzea da gaur egun aldarrikatzen dudana nabarmendu du
Lehendakariak ildo horretan gure buruak irekitzeko eta ezagutza eta adimen kolektiboa indartzeko beharra azpimarratu du. Saria jasotzean Teresa Katalanek Carlos Printzia eta artearekiko zuen grina aipatu ditu. Bere bide gorabeheratsuen musika berarentzat fenomeno estetiko bat baino gehiago izan zela pentsatu nahi dut. Euskarri nagusi bat zela adierazi du. Hala izan da konpositore saridunen kasuan behintzat bertaratutakoen aurrean azaldu duenez, laizter ikasi nuen musika ezagutza modu bat dela, pentsatzeko modu berezi bat, munduari begiratzeko modu berezi bat aitortu du. Eta musikaren papera gure kulturaren adierazpen dinamikoa dela uste zuen. Musikak matematikarekin, fizikarekin eta sensibilitatearekin lotura estua du, eta testuinguru ezin hobea da ulertzeko giza jakintzak ez duela konpartimenturik. Ez mugarik eta ez dugu alde batera utzi behar, zientzikin duen implikazioa zientziak azaldu eta justifikatzen duelako eta arteak zentzua ematen duelako gaineratu du. Katalanek aitortu duenez beti egin du lan galderen beharra arindu nahian, baina konpositorearen frustrazio handia onartu du. Ziurgabetasun handietatik abiatuta ez baitu inoiz erantzunik lortzen. Hortik irakaskuntza argia ateratzen du. Artea askatasuna da, baina enigma bat ere bada. Ikuspegi horretatik Katalanek sortzaileen presentzia autonomoa defendatu du mundu berri baten berri ematea gure segurtasun falta eta grina argituz, adimenaren ezkortasunetik eta borondatearen baikortasunetik. Los creadores planteamos nuestro trabajo intentando paliar la necesidad de resolver preguntas. Ibilgailu elektriko autonomo eta konektatuaren aldeko Nafarroko plataformak nabeak 6 hilean behin egindako ekitaldia pandemiaren ondorengo azken hilabetetan azkartu den ibilgailu belaunaldi berri honen etorrerak dakartzan arrisku eta aukerei buruzko izan da. Saioan egindako txostenen eta esku hartzen arabera, sektorearen zati handi batek diversifikatzeko eta egokitzeko estrategiak ditu martxan, eta errekuntza motorrari lotutako enpresen arriskoa nahiko kontrolatutat jotzen da. Arozta herri ekimenak jakinarazi duenez, manifestazio arrakastatsuaren biharamunean Aroztegiko proiektuaren kontrako 10 ekintzaileren inputazioaren berri izan zuten. Ondoko asteetan bertze 25 lagunek jaso zituzten isun administratiboak. Guztira 20.000 euro eskatzen dituzte isun eta kalte ordainetan. Hainbat kide jasotako errepresioa salatzeko prentsaurrekoa eskaini zuten Lekarozen. Gaur hemen bildu gara azkeneko asteetan gure herri eta ingure defenditzeagatik. Gure komunitateko hainbat kidek jasandako errepresioa salatzeko. Manifestazio arrakastatsuaren biharamunean Aroztegiko proiektuaren kontrako 10 ekintzaileen inputazioaren berri izan genuen. Ondoko asteetan, bertze 25 lagunek jaso zituzten isun administratiboak. Guztire, 20.000 euro eskatzen dizkigute isun eta kalte ordainetan. Horrez gain, gure lurra etengabe erasotzen eta herri lurrak herriari kentzen dabiltzan horiek, kalte material eta psikologikoak eragita leporatzen digute. Jokabide hau ez da berria, eta ez gaitu harritzen. Palazio Aroztegia SL bezalako espekulatzaileen zein beren zerbitzura dauden instituzioen errepresio mota guztiak ezagutzen baititugu. Mundu zabalean lurra eta jatorrizko herrien aldeko ekintzaileek pairatzen duten errepresioaren bertze adibide bat bertzerik ez da gurea. Gurean zehazki, errepresio ekonomikoaren gauzatu dute honenetakoan. Garai berriak deitzen dituzten hauetan modu zarrak dira nagusi. Bortxaz eta inposizioz, gure herria eta kultura desagerrarazi nahi duten hoiek, indarkeria erabiltza leporatzen digute. Zer da indarkeria? Lurra defenditza edo herriko nekazarei beren lurrak ebastea? Edo 400 urteko aritzak moztea? Edo herriak eta kultura suntsitzea? Edo metrailetak eskuetan dituzten guardia zibilekin herria okupatzea? Kanpaina errepresibo honekin gezur borobilez baiteriko kontakizuna zabaldu nahi badut ere, ez dute lortuko. Isun eta salaketa masibo hau izen abizen zehatz batzuekin lotu nahi baldin badut ere, guk argi dugu herri oso baten kontrako erasoa dela. Beraz gaurko zein etorkizuneko erantzuna berekoa izanen da. Herri gisa erasotzen gaituztenean, herri gisa erantzunen dugu. Segituko dugu beraz, helburua dugun Aroztegiko proiektu espekulatzailea gelditzeko lanetan. Ez gaituzte isilduko, eta ez gaituzte geldiaraziko.
Aroztegia gelditu, UGPrik ez, inposiziorik ez. Nafarroko gobernuak Nasubintza sozietate publikoaren bidez Irunberrin sustatu eta gauzatu duen jarduera ekonomikoaren eremu berriak 97.000 metro karratuko azalera du eta hoietatik 53.651 metro karratu industria erabilerarako dira. Jose Maria Yerdi Foru Gobernuko bigarren lehendakari ordeak eta Rocío Monclús alkateak bisita egin diote industrialde horretako lanen hasierari. Eta azken hoiek industria lurzoruaren eskariari erantzuteko eta tokiko ekonomia zein enpleguaren sorrera bultzatzeko enpresa proiektuen ezarpena sustatzeko Irunberriri emango dioten ahalmena azpimarratu dute. Oso albiste hauna da eta azpimarratu nahi dugu Nafarroa prest dagoela. Ingurumeneko departamentoak 7.500.000 eurorekin finantzatutako basogintzaren eta biodibertsitatearen arloko 14 jarduera jarriko ditu abian. Next Generation Europar Batasuneko berreskurapen eta erresilientzia mekanismoaren funtsetatik datoz eta transizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministerioak dagoeneko argi berdea eman die. 14 proiektu hauek Europar Batasunako hitzarmen berdearekin edota Green Dealekin datorren ingurumen, ekonomia eta gizarte jasangarritasunerako Nafarroa Green Transizio Ekologikoaren estrategian barne hartzen dira. Garatuko diren ekintzen helburua da baso kudeaketa jasangarria eta foru komunitateko ekosistemen berriztapena sendotzea. Prentsaurrekoan Itziar Gomez Landagarapeneko eta Ingurumeneko kontseilariak hitzarmen hau kalifikatu du zein hurrengo ingurumeneko hitzaldi sektorialean onartuko den berri on modura, eta azpimarratu du Nafarroa prest dagoela anbizio eta bide horri bat dituela. Nafarroa Green, Nafarroko transizio ekologikoaren estrategia definitzen dena, zeinak funtsa Europarren harrerak beste garapen eredu jasangarriago bat ahalbidetuko duten. Neurologia, neumologia eta nutrizio zerbitzuetako profesionalek osatzen duten Nafarroko ospitalguneko alboko esklerosi amiotrofikoaren disiplina anitzeko taldeak 78 paziente hartatu zituen iaz. Elaren munduko eguna dela eta. Talde hori osatzen duten profesionalek azpimarratu dute garrantzitsua dela arreta berezia jartzea gaixotasun hori duten personen nutrizio beharrei. Nutrizio egoera baita elarekin bizi diren pazienten bizi kalitatea eta biziraupena iragartzeko faktore nagusietako bat. Nafarroa berriz altxatzen ari da askatasun individual eta kolektiboak defenditzeko. Haunitzik hasi dugu pandemia honetan, eta aski dela diogu. Ez dugu erabakiak Madrilen hartzerik nahi. Hemen eta libreki erabaki nahi dugu. Gure etorkizunaren jabe izan nahi dugu. Milaka herritarrek Nafarroaren burujabetzari bultzada eman diote Iruñan, noaingo batalla gogoan. Giroz beteriko manifestazio jendetsuak Iruñako kaleak zeharkatu ditu, Nafarroa berriz altxa burujabetza askatasuna da lelopean. Gaur, 21. mendeko Iruñan, Nafarroa osoko errebeldeak bildu gara berriro. Injustizian aurrean altxatzen jarraitzeko deiari erantzunez, duela 500 urte baino gehiago lapurtu ziguten burujabetza berreskuratu nahi dugula argi eta garbi esateko. 21. mendeko Nafarroa eraiki behar dugu. Berdinzalegoa, inklusibagoa, feministagoa, berdeagoa, solidarioagoa, askeagoa eta euskaldunagoa izan denen Nafarroa. Burujabetza Euskal Errepublika erdiesteko bide bakarra da. Gure bizi baldintzak hobetzeko tresna da. Burujabetza askatasuna da. Jak ezagun beraz gure honena, lapurtu ziguten
buru jabetza lortzeko. Jar ditzagun eskuak, jar dezagun burua, bihotza, Nafarroa maitatu, pentsatu eta ekin, denok elkarrekin, altxa Nafarroa, gora gutarrak! Gora Nafarroa errebeldea! Altxatu Nafarroa! Iruñak 5 zirkuitu ditu kalisteniako kirol praktika atari zabalean egiteko, horrela ekidinez disiplina honetan aritu nahi dutenek toki itxietera jo behar izatea. Kalistenia entrenamentu sistema gorputzaren beraren pisua erabiltzean datza, eta horren bestez, ez da beharrezkoa pesarik edo makina elektrikorik erabiltzea ariketetan. Egun hiriko 5 parketan egin daiteke, berariazko zirkuitua bai daude Milagrosa, Mendillorri, Buztintxuri eta Lezkairua auzoetan. Kalistenian aritzeko instalazioak ekipo finko batzuk osatzen dituzte, ala nola barra paraleloak eta posta finkoek, jauzi zaldiek edo abdominalak egiteko aparatuek. Aparatuak altzairu galbanizatuaz eginda daude, densitate handigo, polietelinozko taulekin eta antibandaliko erara diseinatu da daude. Aparatuak ainguratzen diren azalera hormigoizko lauzaz solatuta dago, baina erortzeko altueran dute aparatuen zatiaren gainean kautxuzko segurtasun soladura jarri da. Hirian instalatutako kalistenia zirkuitu bakoitzean kartel orokor bat dago, haien erabilera fisiko kirolekoa zehazten duten jarraibidekin. Kartel hori esker gainera erakustaldiak ikus daitezke bideoan QR kode baten bidez. Zeina mugikorraren kamerarekin eskaneatu daiteken, baldin eta gailuak horretarako behar den aplikazioa badu. Gainera, elementu bakoitzean integraturi dago azalpen piktograma bat. Kalisteniak muskulu multzen edo katen gainean lan egiten du eta kontuan hartzen ditu mugimenduen plastikotasuna eta estetika, jo muga baitu baitere harmonia fisikoa. Azken urteotan jarraitzaile ugari erakarri ditu mundu osoan praktika horrek bereziki gazten artean. Kalistenian aritzeko behar ez direnez, ez pisurik, ez gimnasia aparatu elektroniko handirik. Pandemiaren estandaz geroztik asko jende gehiago aukeratu du sistema hori sasoiari eusteko, etxean edo bide publikoan egin daiteke, baina udalak Iruñan instalatu dituen zirkuituek entrenamentuaren kalitatea hobetzen laguntzen dute. Gaur egun kalistenia ez da kirol modalitate ofizial bat, baina Espainiako Street Workout eta Kalistenia Federazioak dauka eta nazioarteko federazio bat. Kalistenia zirkuituak Iruñan atari zabalean ariketa fisiko egiteko dauden gainerako instalazio bezala hiriko parke eta eremu irekietan daude. Hoietako 2 Lezkairu auzoan daude, bat zabalgunetik hurbilan dagoen eremuan, Monjardin kalearen eta Juan Pablo II etorbidearen arteko elkargunean eta bestea auzoko futbol zelaiaren ondoan, Egoesibar kaleko aisialdigune batean. Milagrosako zentroa patio batean dago, auzoko Ziboboxaren eta Catalina de Oskariz udala arte eskolaren ondoan. 4. zirkuitua Mendillorriko aintzira ondoan dago eta azkenik Buztintxurikoa Paderbun parkean. La migración es el lugar de donde la gente huye. Nafarroko gobernuko migrazio politiketako zuzendaritza nagusiak iheslarien munduko eguna ospatu du ekainaren 20an, Orriaga etorbidean, errefuxiatuak bizitzeko ihes egin behar izeneko argazki erakusketa batekin. Hilaren 28 arte entzierroaren monumentuaren ondoan ikusgai egongo diren argazki ez gain, 2018an Gibraltarko itsasertzean erreskatatutako patera bat ere erakutsiko da. Ontzian nora ezean lokalizatu zuten Kadizeko Trafalgar lurmuturretik 4.000-ara. Bertan jatorri magrebiarreko 55 persona zihoazen, hoietatik 24 adin txikikoak ziren, eta 2 emakumeak. Barbateko portura leku aldatu ondoren hoietako 4ek osasun arreta jaso behar izan zuten, eta 2 ospitalgunera eraman behar izan ziren. 2018an 768 persona hil ziren Mediterraneoan itsas bazter espainiarretara iritsi nahian. Beraz, patera hau babes bila dabiltzan personek zeharkatzen duten arriskuz beteriko bide horren sinbolo modura hartzen da.
Eduardo Santos Migrazio Politiketako eta Justiziako Kontseilariaren erranetan. Erakusgai dauden irudiak Nafarroko 4 argazki kazetariren emaitzak dira eta bertan islatzen dira bai persona errefuxiatuen motibaziotako batzuk eta bai bere migrazio ibilbidean gainditu izaten dituzten arriskuak. Hortaz ikusgai daude Siriako gerrako irudiak, sexu egoeragatik persegiatutako personen argazkiak edo Turkiatik Greziara Mediterraneoan barna ontziratzean jasaten dituzten baldintza gogorrak. Uneko argazki hauen autore diren argazki kazetariak Iban Benitez, Unai Beroiz, Daniel Burgi eta Maite Hernández Mateo dira. Komunikatzaile hauen jarduerak persona errefuxiatuen egoera dramatikoaren inguruan sensibilizatzen duenak halaber omenaldirako eta oroitzapenerako eremu batekin kontatzen du erakusketa honetan. Ikusgai dagoen irudietako bat aurten Alborango itsasoan migrazioen inguruko erreportaje bat grabatzen ari zen bitartean Burkina Fason eraile izan zen David Beriain kazetari nafarrarena da. Erakusketa ostiral honetan inauguratu da ekitaldi batean, zeinetan ordezkatuak izan diren Migrazio Politiketako eta Justiziako Departamentuaz gain, persona migratzaileen edo babesa harrera eta akonpainamentura dedikatutako elkarte ezberdinak. Ekitaldian, Kontseilariaren eta Nafarroan errefuxiatuko persona baten parte hartzaren ondoren agerian jarri da patera argazkiak daramatzaten olanekin sostengatutako 2 panel instalazioaren artean ezarria. Jarraian minutu bateko isilunea burutu da bizitzeko toki seguru baten bila itsasoan hil diren persona migratzaileen omenez. Isilunea urratu duen bakarra La Fuga musika bandaren Pedro Razkinek interpretatutako Mediterraneo abestia izan da. Eduardo Santos Kontseilariak oroitarazi du bizitza horiek ez direla galtzen soilik aipatutakoak bezalako ontzien urperatzeagatik. Hainbat heriotza errefuxiatu esparrutan gertatzen baitira edo persona hauek esklabo bezala mantentzen dituzten gupidarik gabeko mafien eskutan erortzeagatik. Zirkustantzia hauek guztiak hurrengo hilabetetan foru komunitateko udalerri desberdinetara eramango den erakusketan barne hartutako irudietan azaltzen dira. Hainbat udalek kasu batzutan jadanik interesa erakutsi dute hari harrera egiteko. Luis Amigo en Motilva. Estamos aquí un tiempo muy bueno, sí, buen rato con ellos. Gaur arratsaldeko 7:00 kondestablen kontatzea ez ahazteko mahai ingurua eginen da. Pandemiari buruzko testigantzak biltzen dituen proiektuaren inguruko azalpenak emateko saioa da. Proiektuan Nafarroko Unibertsitateko Museoa eta Iruñeko Udala elkarlanean ari dira. Dailei Fernandez proiektuaren komisarioa izanen da saioaren moderatzailea eta bertan parte hartuko dute Ines Holtza narratibetan aditua eta Daniel Franco idazle, editore eta ekimenaren sortzaileak. Labur bilduz, kontatzea ez ahazteko proiektuan 14 urtetik gorako nafarren idatzizko testigantza jasotzen ari da. Koronavirusari buruzko beren bizi esperientzien gainean. Esperientzia kolektibori etorkizunerako gordetzea du xede, kontakizun personalak bilduta modu globalean islatze aldera pandemiak emoziotan eta gizartean izandako inpaktua. Rebeka Esnaola Kultura eta Kirol Kontseilariak Iruñeko Planetarioan Espelaeus Nafarroa duela 50.000 urte izeneko erakusketa inauguratu du. Azken hau historia aurreko animalien hondakin fosilak biltzen ditu besteak beste, Nafarroan orain arte osorik konserbatutako haitzuloetako hartz bakarrarenak. Erakusketa paleontologikoa irailaren 28 arte Iruñeko Planetarioan ikus daiteke.